Salerosketa puntu garrantzitsua, kultur kontsumoaren bultzatzaile eta proiektu berrien auspoa. Kultura poltsikoratzeko lekua da. Azoka gozamena da, esperientzia, bizipena, giroa da. Idoloak eta jarraitzailea dira, aspaldiko lagunak, topalekua, urteroko hitzordua, euskal kultur sorkuntzaren itsasoan murgiltzea. Ekosistemaren mugimendu guztiek osatzen duten na da. Gu geu osatzen gaituena, guk geuk osatzen duguna eta datozen urteetan ere osatzen jarraitu nahi genukena. Horregatik, azoka osorik da. Izan ere, guztio gara beharrezkoak ekosistema honek bizitza hartzeko, elkarlanaren eta batez ere elkar entzutearen garrantzia nabarmendu nahiko nuke. Euskal kultura etengabe berritzen doa. Tradizio batek bizirik iraun dezan ezinbestekoa baita etengabe garai berrietara egokitzea. Sortzaileak beti ari dira gauza berriak sortzen. Kultura joan etorriko bidaia da. Hartu eta eman. Eman eta hartu. Gustatuko litzaidake, nahi nuke, Durangora kultura egarriz datozenak, Durangoren eta Durangarren abegia eta izateko modua, sentitzeko modua, eramatea bueltan. Hau ere, bai baita kultura. Beraz, etorri Durangora. Gozatu euskal kulturaz, literaturaz eta musikaz. Topatu jendearekin eta egin herri. Eta itzuleran, eraman kultura etxera. Zure egun orokora, euskal herriko zure bazterrera. Azken batean, eraman Durango apur bat ere zure herrira eta zure etxera. Kirmen Uribek dio kulturak jantzen duela gure herria. Durangori esker herri jantziagoa eraiki dugu, sortzaileagoa, anitzagoa ere bai. Herri sortzaile eta jantzia nahi dugu. Bere dimentsioan eta neurrian, aitzindari eta erreferente. Gaur, orain mende erdi bat ez bezala, dena ez dago egiteko, baina asko dugu egiteko. Gaur, denok dugu argi, kultura dela gure herriaren oinarria eta gure herria jantzen duena. Gaur ere, badakigu, kulturak behar-beharrezkoa duela ikusgarritasuna, sortzaileek behar-beharrezko dituztela erakusleioak. Zorionak, plaza hau eraikitzen lagundu duzuen guztioi. Eskerrik asko plaza hau osatzen, zaintzen eta ahazten laguntzen duzuen guztioi. Euskal kulturak ezinbestekoa du plaza handia, betikoa eta berria. Plaza hori Durangoko azoka da. Eskerrik asko.